ba, Arantzazurako prestamenetan ari garela, laster izango dela, eta aste honetan behintzet aukera izango dugula, orain dela 50 urte hasitako prozesu horrei, bueno, begiratxu bat botatzeko, gure asmoa da gehien bat iraganari baino, iragana kontuan hartuta, bueno, geroari so egitea, orain dela 50 urte eta, o 50 urte gertatzen ezen bezalaxe, orain baditugu euskalgintzaren barruan, beste baliabide batzuk, guk nahiko genituke aina ez dizenak, baina en fin, hor daudenak, eta hor guztiz garrantzitsua izango da komunikabideen zeregina, transmititzeko eta gizarteratzeko han erabakitzen duguna, erabaki baino eztabaidatzen duguna, eta hurrengo urtei buruz, ba, pixkat, zer nolako egitasmo eta zer nolako egitaragoak ontzen ditugun guztion artean. Uste, aitortu behar da gainera, oso hizkuntza gutxikin dute euskarak batuakin duen bidea, horren denbora gutxin hizkuntza oso bat osatu, ez dira asko egongo munduan esperientzia horrekin 50 urtekin, eta ez da gainera, orain dela jo 20 urte gaurko euskara batuaren 100% handi bat finkatuta zion. Bai. 25 urte, 30 urte, beraz azken urteetan izan dira gauzak, eta baina segurazki ez dira hizkuntza asko egongo munduan horren denbora gutxin. Gutxi dira, bai. Estandar bat eduki gabe, horren denbora gutxin estandar bat sendotu dutenak, ez? Da eztabaidan gaur estandar hori guretzat erreferentzia euskaltzaindia da. Erreferentzia ez erreferentzietako bat, erreferentzia nagusia eta da erreferentzia. Ni prometan esaten dut askotan goku euskaltzaindiaren arauak, erabakia, proposamenak betetzen ditugula, baita asmatzen duenean ere. Asmatzen ez duenean, badezua, baina asmatzen duenean ere bai, zetugu prometan. Gure arte, eta uste dut, bizpairu diskrepantzia txiki ikenduta, euneko unean, gaudela, ez da guretzate garrantzio da jakitea, ba, bueno, gure jendea gure euskara ardura duen eran arana, arabaz, zuen aidela lanean, eta bueno, zuentzako referentzia bat izatea berrian diten dena garrantzitsua da.